Euskararen nazioarteko eguna, Euskal Herriko eguna, aurkikuntza berezi eta garrantzitsu baten biharamunean ospatuko dugu. Zalantzarik gabe ospatzeko aurkikuntza izan da, bizipoz apur bat ekarri diguna hizkuntza gutxituen eta Euskararen aurka erasoaldi politiko eta judizialak areagotu diren honetan. Iragana ahaztu gabe, baina iraganeko belaunaldiekiko eskerronez, eta iraganean kateatu gabe, eta inolako lehietan sartu gabe nork egin duen gehiago eta nork egin duen gutxiago, izan ere onaino iritsi baldin bagara guztiek, bai instituzioetan, bai instituzioetatik kanpo egindako lanari esker izan delako, gaur bada garaia hausnartzeko, asko dugu hausnartzeko, premia dugu autokritikarako, baina batez ere erantzunkizuna dugu. Erantzunkizuna daukagu. Gure herriarekiko, belaunaldi berriekiko, euskerak behar duen hizkuntza politika gauzatzeko. Baina horretarako euskerak adostasunak behar ditu. Eta adostasun berriak behar ditu. Hizkuntza politika berriak adostasun berriak eskatzen dituelako. Eta Euskal Herrian politika berriak behar ditugu, baita EAen ere. Eta horrek eskatzen du hizkuntza politika berri horiek gauzatzeko aterki legal berri bat. Eta segurazki hori euskara lege berri bat da. Orain, 40. Urte horrena ospatzen ari garen honetan, momentua proposa izan daiteke hausnarketarako, adostasun berri horiek lantzen hasteko, hizkuntza politika berriak behar duen aterki legal hori erdiesteko euskara lege berri baterako.